txokoan eta gaztelegutan ebatzen zerbitzua, beti aixialdiari begira da, aixialdien bitartez, ez? Da, zerbitzu bat, hori, lehen esan duguna, helburu pila bat dauzkana, eta helburu horiek betetziak, iruditzen zait gizarte hobi hau bat, lortzeko aukera bat eskaintzen dabala. Bai, egisa da, Gipuzkoa mailan sare badaola, eta mankomunian helburu konkretu batzu dauzkagula, eta danok linea berdinetik tiratzen dugula. Euskera oinarritzat hartuta, jolasten harremantzeko leku bat. Denontzat guztientzako irekia, zuk esan dezu ez, zerbitzu publiko hori. Mari, ze moduz gaztetxokuan? Ona! Ondo! Eta hemen alge atera nahi degunean, eta sartu nahi degunean. Eta gaztelekura jutean ba, azkenean launekin egotezea, karte eta jolasteztu, eta pixkat eskolatik deskonektatu itezu. Danak itxen ditugun bitartean, danak ikasten dugu, eta itxik retaz duguin ere eta ondo pasatzen dugu hola. Naizu nahi eta okazu ez, komo pelikulak ikusi eta horren ondo sentitzezea, libre. Segurtasun txoko bat da, beraientzako. Segurtasun txoko bat ulertuta, beraia dien moduan azaltzeko, ez dilako epaitua sentitzen. Kenian ere, gizartean duten leku hori. Bere ganatzen dute eta nolabait, beraien herritartasuna ere aldarrikatzen dutela modu horretara ez. Bai, nik uste dut umiak espazio honetan aske sentitzen diala. Eta lortzen dala feeling bat hezitzailean eta umian artean. Eta hori eskertzen den zehose da, ez? Nik uste dut gure lantaldian jendea lanera datorrela, baina ez gozamenarekin lotzen dugula gure lana, ez? Pertsona bakoitza desberdina da eta gauza asko eramaten ditugu, orduan oso aberasgarria dugu guretzat. Gauza berriak asmatzen ditugu ere bai zuberi eskaintzeko, orduan behin da berriz azten eta ikasten nabil. Eta egi esan esperientzi politxe asko konpartu ditu. Bai, nik bai pentsatu eta azkenian igual garela bide lagun, ez? Zait, ba, zehose erraren hau beti hortu dutela. O familiekin zehoseak eo, o zuek beti konsejo emate guzue. Meritu bada zuen. Hori da, kriston meritua. Bat ez benik uste dut, gu oinarritzen garela errespetuan, anistasunan onarpenian, eta harreman osasuntxuetan. Umiek, ba, kultura arteko nahasketa hori ja txiki-txikitatik enbizi izan dabe, ez gu bezala. Zuk ez dakiz hizkuntza bat, eta puntatza arabiar bat, ba, igual erakutsite izu hola eta esaten. Eta anistasuna askoz be, ba, barrura usartuta daukotzue edo onartu hauan. Hemen egonian, ez nuen hitz egiten euskeraz, baina ontsi ja hitz egiten dute euskeraz asko eta... Ta nik uste, nahizta ja maiztasun batekin ez etorri gaztelekoa batetokiko dula harreman minimo ez bamengo jendeak. Ba, niretako da jolas librea, euskara, da maitasuna, hemen gabitze denon artien pertsonak ere ikitzen, ez da. Derri gorrezko eritzu zait. Zazkenen gure etorkizuna die eta zenbat eta beraiei protagonismo gehiago eman, orduan da etorkizun batean beraiek ebai ba eskuzabaltasun gehiago edo gauz gehiago egiteko preste egongo die. Ba, fenomeno, segi hola xe, lanien.